Ikuste Susana gaur eguneko nera biexelan ibiltzen diren kalien. Ez dut ikusiko ba, etxin daukara ze, neurologak eta eunin ikusten dut. Zelan, da gugaz konpareta. Ene, guginin inusendik orduan. Inusendia! Gurinak ez askun, are jertzea unditzek eta, eroan enbidiela. Nuk esate euskun guri, alan guapa gauzela. Aitzitzen jake antesko zarra, kamisetak beti XXL, marketa joateko eta beti bilurra eta komplejuz beteta. Gure hori zan, tapeu. Ibili beholan, ja, ditiz eta petan. Don barriz, zema gehiuki, gehiu zaten jakera kustia. Orduntxe deko zuz ondo lekuen, ez oin. Grabeda dia zen gotzaua. Esan berdot gaurko gaztien alde, horretan aurrera pausu baten jala eta ondoen jala, ez? Horniak horraten az, gure zazoian be, nahixaten gendu la makillajia, baina ez eskula izten. Korte inglesetik pasa eskola zinborko makillaten. Gaur egun ja, dana dauk eskura. Edo zein tutorial alda behikusi YouTube-en. Influencer! Dano juten ginean, bardin jantzitza, uniformiz alemote bat. Baina hori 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 pasetan da. Adidas txandala, kamisete rejaduna, botoduna, bomber berdia, eta martinsak, eta ez baukasun hori zinean, kakamokordo bat. Beti pasaten da hori ez da, normala da ganera, holako edadian dan hori barriña guztaten jaku. Baina ez da gure egon taldetik anpora edade horretan. On, on, hori hormona usaina eta... Agua! Baina hori nera bezaroak beragazdaroa. Horrek granuak, arpeizan, paella bat izango gazini moa, dantxe horra... Holako edadian kosta dutxatia, nahi bez? Kotxino! Nahi bez, da sobretodo mutilari, bai? ¡Cochino! Ni acordatena sartu amata. ¡Emo, Mili! O sea, te son... ¡Emo, Mili! ¡No! ¡Sos eres que mongonao! Edo nire nebengelan sartu eta... ¡Ene! ¡Emo, Birnau! Ez hori usain fuertia. Dana, pasetan da, eta maikuko zuen gure moduen, ba, sofa baten jesarri, senyora Biles, da mundu eri eupilako errepaso emoten. Gupe pasado, testauku guinungo traumari bituzulako edarto ze gustora mentxen, ezta? Asi que egon tranquil, da zer biharbo zu, eh? Etorri goguana, da gehu azken duko zu espena guztiza.